Euskal zinemaz ari garenean beti, ni beti zer da Euskal zinema. Hori da. Batzuk pentsatzen dute, hemen egiten den filma oro, pelikula guztiak direla Euskal zinema. Euskarazkoa, gaztelerazkoa, guain inglesez ere idea, gazte batzuk, gazteak egiten, da ba. Eta ni pentsatzen dut Euskal zinema euskaraz egin dakoa gala. Zinema frantsesez egiten da bezala, eta zinema espainola, espainolez. Eta ez da etiketa kontu asaleko bat. Ikusten importante dela zehaztea zer da, ze gero ze babestu behar dugu, zeri lagundu behar dugu, politika, kultur, plangintza, zinema plangintzak, gure erakundek zer babestu behar dute, ez dute beharri handien duena. Orduan, denak zaku bidean sartzen balin baditu, euskarazkoa, gazterazkoa. Orduan, ez dago, eta laguntzak eta aurrekontuak mugatuak dira. Orduan, batek bestea ikentzen di, orduan, nik uste euskarazko zinemak, behar duela zea berezi bat, nik uste diskriminazio positiboa behar duela, baina ez, hola, nire euskaraz izateatik eguneko bat gehiago, diskriminazio positiboa, komplejurik gabea eta eske behar duelako. Komplejurik gabea, bultzatu behar da. Eta gero, segurazki beharko genuke zinemaren instituto bat, esateko, zenbat luzemetra behar ditu urtean. Herri normal batek, hemen egiten dira, eske loraldia, urtean, azken urteetan, bi luzemetra fikziozko, horrein konformatzen gara ez, ni ez bintzat. Zenbat egin behar ditugu, egin ezagun, 10 behar dira, 15 zer da normala, herri normal batek zenbat behar. Eta jarri baliabideak hori gertatzen dira. Horretik oso importanta da, jakita zertaz ari garen, zeri eman bertzaion ez da dena zaku berean sartzea, eta horrek balio du estatistikak apaintzeko, eta esateko ze ondo goazen, eta zuek oso ondo izaten, dena sariak, eta goiatan Euskal Zinema, fin, ez da bai daiteke. Orduan, nik uste importantea da, horretik nahiz hortan bizkate zea, jakin behar da zer den. Zertaz egin. Eta hemen jende guztiak eskubidea, egiteko nahi duen hizkuntzan, nahi duen moduan, nahi duena kontatu nahi duen moduan, eskubide osoa baina. Gero, jakin ezagun zerran. Ramantzuk, autua egin duzu Euskararen alde. Bota den ere, zea espitxa, Oine. Nik aldetu dizu dela. Katzu tira itea zutan, nik hemen lagunak egiten. Era berean, eta era berdinean, esaten dizut, zuk betidanik Euskararen aldeko autua egin duzulako. Zuretzat, nolabait, irakurri nuen, baita ere, zuretzat Euskara, begira, Ramon Agirrek esan dakoa, Euskaraz lan egiteak nire lana legitimatzen du. Bueno, sinatuko ezaket hori, ez dakit. Zuk esan duzuta? Bai, ez, autua, normal, ni euskalduna naiz, eta normalena da nik nire hizkuntzan aritzea, ez? Raro izango litzake, alemaneraz zehatzea, ez? Orduan hori, gero gazteleraz ere badakit, eta gauza asko egin ditut. Gazteleraz, filmak, euskaraz baina askoz ere gehiago. Serieak, oso ospeandikoak. Baina, saiatzen naiz, lehentasuna ematen diot aldetanean, aldeten guztietan euskaraz. Sentitzen naiz, ez da gauza bera, niretzako euskaraz jokatzea o gazteleraz antzeste ez da gauza bera. Ez da gauza bera. Euskaraz hain naizenean, bai antzerkian eta bai zineman, beste zerbait gehiago egiten nahi naizen sensazioa. Ez bakarrik antzeztu ekarpen bat egiten nahi naiz, komunitate bati, ez dakit zeri, ekarpen txiki bat, baina zerbait gehiago. Nire lana importanteago sentitzen, ni importanteago sentitzen ez. Eta beti esaten den, gaina hobea naiz euskaraz.